hitzaldi labur hontan, motz hontan, saiatuko gara, nolabait zuei transmititzen, hizkuntzaren teknologia nola erabil daiteke hizkuntzen irakaskuntzan. Eta ikusi beharrezkoa dugula. Daukagun alde batetik teknologia orokorrean, baina hizkuntzaren teknologia ere oso beharrezkoa dago hortan aritzen gara, eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela argi izatea hori beharrezkoa dugula. Ezin dugula bakarrik gauzak hartu beste hizkuntzetatik, eta gurea ere garatu egin behar dugula. Orduan, hor duzu lagurpena irakurtzeko, hor ez nahi sartuko. Orduan, nik lehenengo 2 puntuak azalduko ditu, sarreratxo bat egingo dut, saiatuko naiz kokatzen nun gauden, euskararen irakaskuntzari dagokionez eta konkretuki teknologiari dagokionez nundi gatozen eta nun gauden, pixka eta hausnartzeko ea nora joan nahi dugun. Eta gero labur azalduko zer den hizkuntzaren prozesamendua edo hizkuntzaren tratamendu automatikoa. Eta gero sartuko naiz ja euskara dagoen teknologia eta baliabideetan. Bueno, digitalizazioak. Esan bezala, alde batetik dugu teknologia, beste alde batetik teknologia hori egokitu behar dugu euskarara, eta gero gurea ere garatu behar dugu. Esan dudan bezala. Nundi gatoz. 30 urte daramatzagu teknologia erabiltzen euskararen irakaskuntzan. Ni baino beto jakingo duzu hemen zaudeten asko. Lehenengo tresna hola izan ziteken, orain dela 30 urte, ikastxip ura, gogoratzen baduzue, ez ziren disketak ere, zinta batzuk, euskaltegietan zabaldu zen, inbertsio handia egin zen, eta garai hartan, euskaltegietan, oraindik programazioak idazteko makinan egiten zian. Orduan, oso produktu hona zen, sistema aditua, adimen artifiziala erabiltzen zuen, baina hor, zeon, irakasleok eta gizartea beste martxa batean zijoan momentu hartan. Orduan, nolabait, honekin esan nahi dudana da, konstiente izan behar dugula, teknologia zer dugun, baina gero zeintzu diran gure kompetentzia digitalak eta gure jakinduria, eta inbertitu nolabait, benetan erabiliko den hortan. Gauza bat izan daiteke oso ona, baina ez bada erabiltzen, ez badago interesik, ez du ezertarako balioko. Gero hor duzue Anturtziko euskaltegikoak, izan zian aintzindari Moodle erabiltzen, gero AEK-koak, Andoni, zuek ibili zineten idazkuntza lantegia montatzen, goratzen dut, ez? Zuek sartu zineten, Aben ikasbil, ikerketa mailan unibertsitatean gu idazkide garai hartan ere hizkuntzaren prozesamendua saiatzen ginen behiratzen nola lagundu genezaken hizkuntzaren irakaskuntzan, eta internet munduan eta sortu zen ezinetek eta hortik sortu zen boga. Orduan, nolabait badaukagu iragan bat eta nik uste hortik ere ikasi behar dugula. Nun gaude? Orain gaude pupurri hontan. 1000 gauza daude, Maitek esan duen bezala teknologia asko dago, eta ez dakigu nundi jo, komunitate txikia gea, eta pentsatu behar dugu, hausnartu behar dugu, nun inbertitu behar dan, eta zer dan interesatzen zaiguna. Nik uste dut, nire iritzia da, zuek markatu behar duzuela. Hau da, teknologiak ez du markatu behar, baizik eta alderantziz. Teknologia izan behar du, nolabait, lagunduko duena, zuek egin nahi duzuen hortan, lortu nahi dituzuen nolabait, helburuak, ikasketa helburuak edo, lortzeko. Orduan hemen dago pupurri hori, nolabait kontuan izanik, hizkuntzaren irakaskuntzan dauden 4 trebetasun nagusik, hainbat tresna hor dauzkazue, denok ezagutuko duzu, Euskal Bar, Euskalter, Mintzanet, euskerarako badaude hainbat gauza. Abia puntu hortan, nire ustetan ere oso garrantzitsua da desberdintzea euskarazko ingurune digitala eta euskararako ingurune digitala. Euskarazko ingurune digitala diodanean, esate baterako denok dakigu, zenbat inbertitu dan ere bai, Windows, euskaraz jartzeko, eta gero zenbat erabiltzen da, hori lokalizazio hori hortan, gauza bat da lokalizatzea, hau da, dagoen produktu bat euskaraz jartzea, eta beste gauza bat da euskararako baliabide berria sortzea. Ikasbil, boga, idazlagun,
Horre Luiarrena, zuen indakoa, eta bar. Baina ikasleen profila oso garbi eduki behar dugu, eta hizkuntzen irakaskuntzan aldatu da asko azken aldian. Maitek esan duen bezala, nolabait gero eta gehiago ikasleak ez daude beste ordu aurrez aurrekoan, beste eskaera mota bat dago. Nolabait gure teknologia bai laguntzen du asko horretan. Eta egokitu behar gara, zuek egokitu behar izan zarete, ikaslearen profil berri hortara. Ikaste eta irakaste estrategiei dagokionez, hor jarri eta adibide bezala, Flipek, esate baterako, ez? Maitek aipatutakoa. Moodle erabil dezakegu hortarako, aurrekoan Maribik esaten zian, jarraitu behar dugu Moodle erabiltzen? Moodle da tresna, gero da, kontua da, zuk zertarako erabili nahi duzun. Ni erabili izan dut Moodle, nire informatika irakasteko modu oso tradizionalean, eskola magistralak emateko, eta momentu honetan erabiltzen ari naiz, saiatzen ari naizelako Flipet aplikatzen. Nik ikasgai bat oso zehatza, oso formala, oso matematikoa, askotan arbelean ikaslea galdu egiten dira, eta orduan oso ondo datorkit gardenki batean eta bideo batean ondo markatzean behin eta berriro, beraiek behin eta berriro ikusteko. Eta gero gainera, 70 lagun gelan, datozenean, Moodleen momentu batean, ariketatxo bat, 2 minutun erantzun behar dutena eta kontrolatuta daukat jendeak ikusi du nala ez. Hori oso polita da, baina ikasleen kultura zein da? Etorri eta pasibo. Orduan, hortaz ere kontziente izan behar dugu profil hortan. Ikasteko kultura hori ere ez badugu aldatzen, garatu ditzakegu tresna asko, baina kultura ez badugu lortzen aldatzea ez doa sinora. Orduan, nolabait hausnarketa hortan, nik uste gauza horiek danak pentsatu behar dugula. Irakasleen kompetentzia digitalak, aipatu bezala, horre gradu ondoko bat badago momentu honetan, azken 2 urteetan, irakasleak trebatzeko hortan, baina hor asko daukago egiteko nire ustetan. Nora joan nahi dugun? Uste hemen gaude pixka bat hori ez, hausnartzeko estrategiak, zeintzu diran aukerak, mugak eta ikerketa azpiegiturak. Europan zer dago momentu honetan? Da aktibo dagoen ikerketa sare bat, crowdsourcing aztertzen ari da, crowdsourcing interesgarria izan daiteken erabiltzeko hizkuntzen irakaskuntzan. Crowdsourcing, bakizu estratan? Ez, crowdsourcing, adibidez Wikipedia. Wikipedia azken finean jendeak elikatzen du. Orduan da, erabiltzea jendea elikatzeko zerbait. Orduan, erabil dezakegu badaude atasa batzuk Duolingorekin lotuta, nolabait, konpetizio batzuk, eta Duolingo erabilita, ea erabil dezakegun ikasleek egiten dutena Duolingon, guk ikasteko tresna berriak sortzeko. Orduan, elikatzen gara jendearen jakinduriatik, nolabait. Hori izango litzateke nolabait crowdsourcing. Eta baina aztertzen ari da, ea horrek zentzua duen hizkuntzen ikaskuntza arloan. Erronkak, hor, niretzat erronka handiena da erabilera, hizkuntzaren erabilera. Hau da, gero eta gehiago, suposatzen dut, bultzatzen duzuela nolabait, hizkuntzen irakaskuntza arloan, oinarritzea benetako erabileran oinarritutako materiala eta baliabideak, eta hori dana sortzeko, egin behar da, datuak bildu, berrerabili, tratatu, hau da, gu nahi baditugu sortu ariketak edo oinarrituta atzo ateratako berri batean, behar dugu hizkuntzaren prozesamendua, hizkuntza tratatu behar dugu. Bestela ezin dugu, bestela ibiliko gara beti, orain dela 20 urteko berri bat erabiltzen gure ikasgelan eta gure ikasleetzat ez da motibagarria. Beraz, datuetan oinarritutako, nola denboraz? 10 minuto. 10, bale. Datuetan oinarritutako irakaskuntza, bai? Hori da bultzatzen den azken aldean, hori dena den ja bere historia daka, bai? Eta hemen jarriko dut azkar adibidetxo bat, eta pasatu ahal izateko gero Mikeli hitza, bai? Erabiliko eta adibidetxo bat, zuei ailarazteko zer egin dezakegun gaur egun, eta ikus dezazuen hizkuntzaren prozesamendua beharrezkoa dela. Hizkuntzaren prozesamendua da azken finean testu digitalen analizia eta hotsaren tratamendua,
nolabait hizkuntza automatikoki tratatzea, automatikoki sortzea hizkuntza ere bai, informazioa eraustea, itzulpen automatikoa, hori dana, eta zergatik hori behar dugu hizkuntzen irakaskuntzan. Jarriko izuet adibide bat. Eman, dezagun ikaskuntza egoera batean gaudela, ni naiz ikasle bat, eta sortu behar dut zerbait. Aurkezpen bat beste ikasleen artean, gai baten inguruan. Garatu behar dut produktu bat, bai? Ze baliabide digital ditut. Denok seguru internetera joko degula, atzoko berri bat, edo eren egun, ez dakit. Interesatzen zait, ez dakit, unibertsoa. Banoa, eta esaten dut, B mailako ikasle bat naiz, hartzen dut hemengo esalditxo bat, nahi dut entzun nola esaten dan. Hortarako behar dut ahotsaren sintesia, hizkuntzaren prozesamendua. Zen atzokoa bada, ez da egongo inor grabatu duena hori. Behar dut automatikoki hori egin alizatea. Behar dut hizkuntzaren prozesamendua. Datak nola idazten diran? Idazlagunea noa. Zuen Luiarreko idazlagunea, eta datak ezin dira dana gordeta egon. Makinak sortu behar du, nik ez dakit zenbaki bat nola idatzi. Ez dago gordeta zenbaki guztia nola dauden idatzita, sortu behar du makinak, eskuzko hori. Nahi dut esaldiaren sintagmak. Gero nahi dut alako, gero ariketa bat prestatu gelan. Hemen duzue beste bat. Hemen, nahi dut, ez dakit, hitzen kategoria gramatikala, nahi dut alako landu, automatikoki. Nere testuaren gainean egin dut nago. Ni atzo, eren egun nuen hau guztia. Testu horren gainean egin nuen, bai? Baina, banoa informazioa bilatzea beste hizkuntza batean. Eta Alpaizen aurkitu dut, gaiarekin, unibertsoarekin lotutako beste bat. Eta aurkitu dut aplikazio bat, biu, markatzen dizkidana preposizioak. Horren gainean. Euskeraz ere egin dezakegu. Ez dago integratuta, baina integratu dezakegu. Hortarako analizatu behar da testua. Eta gainera, sortu dezaket ariketa bat momentuan. Momentuan sortzen dut ariketa. Hortarako hizkuntza prozesatu behar dut, sortu egin behar dut. Hori da aplikazio hori, hor dagona, hor pasako dut. Eta korpusak, korpusen ustiaketa eta erako tresnak ere oso baliagarriak dira, prozesu horretan. Ni banoa Wikipediara, bilatzen ditute eguzki sistema, horren inguruko hiztegi eta kontzeptuak landu nahi badut, banoa hiztegia.net, hor hiztegi pila daude. Baina jun naitek egungo testuen korpusera. Eta hor, zer egiten dut? Hor ikusten dut, hitz hori ze testu inguruan erabiltzen dan. Antzeko lemak, lana prestatzeko badaukat. Ari naiz lantzen hiztegia. Zientzia eta teknologian, hor adibide gehiago ditut. Garatermen, unibertsitatean arlo desberdinetan nola erabiltzen den. Hortik informazioa ateratzen dut gero nire lana egiteko. Hori dana, posible da, baldin badaukagu lematizatzaile bat. Hau da, testua aztertzen duena. Bestela, orbita ematen badiot, ea nola bilatzen duen aukera posible guztiak. Orbitarekin, hor egon behar du hizkuntzaren prozesamendua. Beharrezkoa da hori dana egiteko. Beste hizkuntza batzutan, hau da korpus paraleloak, gauza bera, modu desberdinetan. Eta hemen duzue, orbitarekin lotutako kontzeptuak, mapa kontzeptual bat. Eta ja bukatzeko hemen hartu dut Wikipediako testu bat, eta hemen beste aplikazio batean, Lidon izenekoa, sartu dut, eta automatikoki sortu dit mapa hau. Eta nondik atera du hau? Nik emandako testutik, Wikipediatik, eta eman dit informazioa nolabait, kontzeptu horretin lotutakoak. Eta hortik abiatuta, ni jarraituko dut nire produktua garatzen. Eta besterik gabe, Mikeli pasako diot, eta hori, jatorrizko hiztunen korpusez gain, komentatzea ikasleen korpusen bilduma ere oso garrantzitsua dela, eta bultzatu behar da, beraiek erabiltzea, gero guk hori erabili ahal izateko, eta tresna garatzeko. Jendeak ez badu interneten erabiltzen, ez ikaslek, ez zuek, tresnak eta ez baduzu hori idazten, ez dago moduri gero teknologia garatzeko.